bigarrena jo nahiko nuke haurtzarora. Jakiteko nolako umeak zineten. Zu nolako umea zinen, Joseba? Oso bihurria, eskatzen. Bueno, gehien bat, ezintzan geldik egon ez, beti nago mugitzen, alde batetik bestera, beti edozer gauzari guztiko ematen, eta bueno, amak eta ala kontatzen zeaten ez txikitan, beti edozer opari ematen zeatela, beti lurrera bota eta ostikoak ematen hasten nintzela ez, orduan. Bueno, behintzat zertarako balio izan du, ez? Zuk zer egiten zenuen, eskuarekin hartu eta bota, zuen estilortako zinen? Ni hankakin, eskuakin, salto, ni danetik. Nire bezala bihurri xamarra nintzen, baina beti onaldea, no? Gauza onak egitea, baina bihurri xamarra. Haurizko kontzeptu interesgarria da, bihurria onaldera. Bai. Kontzeptu berri eta interesgarria da. Zuek hor badaukazue nolabait real taldean badaukazue euskal txokorik, euskal girorik, euskal txoka barkai da zuen. Zuen artean harremanak euskaraz garatzen dituzuen? Bai, ni uste baietz, azkenean, nire kasuan, iritsintzen lehengo taldera 2013 urtean. Eta urte horretan, bazuden Mikel Labaka, Ansotegi, Xabi Prieto, Agirretxe, Dan Estrada, orduan euskaldun talde majoa zegoen, ez? Orduan azkenean bai egia dela, segun eta kanpoko jendeak izabenean, normalean erderaz ematezu, ez? Azkenean beraiek bai ulertzeko eta inkomodo ez egiteko, ez? Baina normalean, euskalduno gaudenean beti euskara botatzeko. Bai, gure antzeko hori, lehen esan deten bezala, askotan ez gara konturatzen ez da, eta hiru euskaldun gaudenean gure artean euskara zaila hitz egiten, eta euskaraz ulertzen ez dutenak beti nahi dute ulertu, ez koteiatzeagatik edo, baina bai integratzeagatik, ez da, eta batzutan esfortzu hori edo hizkuntza aldaketa hori hortara jotze dugu, behiek baita ere integratzeko. Igual, konversazioa ez interesatzen, edo ze bazkaldu dugu nahi kontatzen, baina behiek ere konversazio hortan sartzeko aukera hori izateko, beti hizkuntza aldaketa hori. Hori horrela kudeatzen duzuen, askotan egiten dugun bezala, geuk aldatu hizkuntza, naiz eta konversazioa ez izan beraientzat hilela bizikoa. Eta batzutan... Txip hori aktibatuta daukagu gehienok. Nire kasuan bai gertatzen zait, gehien bat defensa gaudenian, partido batian edo entrenatzen, nire eskerreta euskeraz era jotzet eta eskubira erdera da. Eta orduan, batzuk zate, hablas en castellano euskera? Bai, txip aldaketa hori ikusten guk oso errexite deula eta jokaldi batean. Bai, edo defensan edo nire ondoko nire eskerroko atxatet, jetxi eta bestia izube, eta naturaltasunez atatzen zaitu hori. Nola bizi duzue zuek taldean, punta-puntan aspaldi zaudeten talde batekiko, Donostian dagoen atxikimendua edo babesa edo ezakit nola dituz? Ni hau uste nire 11. denboraldia dela, eta orduan prozesu dana ikusiet ezer irabazteetzanetik guain arte, guain saiatzea beti ligan bat irabaztia edo. Eta nik nabaritena da geroz eta jende gehiago dakaula guratzean. Azkenean irabazten zunean hori, beti errexo da jendia guratzetik jutia. Baina bai ikusietela gehien bat notatzen da bideetako partidoetan. Nik batzen naiz leheno hasieran erdiko grada bakarrik betetzen zala. Eta guain beti notatze dugu publikoan berotasun hori grada osotik, ez da. Gazkara jute gainean baita ere bete iten da hori bain dela 8 urte edo batzan gertatuko. Eta nik uste hori azkenean dela titulak irabazten zoazen inean jende gehiago jutala zuratzetik. Baita ere nik uste telebistan, prentsan, geroz eta gehiago atatzea gara orduan errek lagundu iten du. Lehen esan deten bezala, ni gaztean itzanean enekin bera zitetezanik. Nik uste gaur egungo neska gazteak eta igual periodikoan ez da ikusten, baina Instagram eta Twitterren eta toki hauetan ikuste egu eta orduan irudi hori dakae, gure irudi hori dakae, eta nik uste gutxinaka azten goazela, baina iristeko hendik asko gatu daigu.